26. urtean, guraso talde bat elkartu ziren eta hemen zonalde honetan beharra ikusten zuten euskara eta hemengo ohiturak eta hori falta zirenez, apostu egin zuten eta elkartu ziren 11 familia eta osatu zuten ikastola, San Vicente izenarekin, hemengo jai patronalaren izena jarri zuten eta aurrera eraman zuten, eta hasi ziren 76. urtean. Gero ja 78. urtean ja osatu zuten kooperatiba eta aurrera jarraitu zuten. Gero beste ikastolak, hemengo beste ikastolak ere osatu ziren, La Puebla, Bastida, Lanciego, eta denak aurrera gure proiektua aurrera eraman zuten. Eskola zaharrean, hemen orain daukagun erakinean, izan ziren eskola publikoak, eta erakin berria egin zenez, hau utzi zegoen, eta hasi ziren haiek konpontxe, garbitzen, eta hasierak penalitateekin eta zeunden oso zaharrak, hasi ziren konpontxe laguntzak eskatzen, eta hemen hasi ziren haien umeak. Eta, gaur egun San Vicente ikastolak 300 ikasletik gora dauzka matrikulatuak. Azkenengo 45 urte hauetan igoera nabaria izan da, apurka matrikulazio egotzen joan da, eta horrek esan nahi du Oiongo eta inguruko herrietako apostua aldatzen joan dela eta gure proiektuan sinesten dutela. Eragina, gure helburu nagusia da Oionen bertan eta inguruko herrietan eta Nafarroan eta Errioxan ere dauzkagun familiak, gauza batetik edo bestetik etortzen zaizkigun familiak, euskalduntzea eta aukera ematea euskaraz ikasteko. Hori da gure funtsa nagusia, gure helburu nagusia. Bestetik, bultzatzea euskal kultura, bultzatzea gure hezkuntza eta hizkuntz proiektua eta aukera ematea, nahi duen guztiei euskaraz ikasteko inguru honetan, Errioxan, mugan. Esango nuke duela 45 urte, hasi ginenean, euskaraz edo euskaldunak ziren gazteak, Oionen, 0 zirela. Eta 45 urtetan, gaur egun esan dezakegu, 125, Errioxako 125 gai dela komunikatzeko euskaraz. 150 gora ulertzen du eta gai dira elkarrizketa batean parte hartzen. Horrek esan nahi du lana bere eragina sortu duela, bere helburua lortu duela, eta hortan gabiltza, hori da gure erronka, jarraitzea euskalduntzen gazteak, eta ni izan nintzen horietako bat, duela 41 urte, hasi nintzela Laguardian, B ereduan ikasten, lehenengoak izan ginen, eta gaur egun, euskaraz egiten dut lan, euskaraz bizi dut lagunekin denbora librean, eta hori da bilatzen duguna, ez? Gu eta gure atxetik datozen belaunaldiei aukera ematea, euskaraz bizitzeko ere Errioxan, eta lortzen ari gara. Borroka handia da, traba handia dauzkagu gaur egun gure proiektua aurrera eramateko, baina alate guztiz ere jarraitzen dugu izaten familien babesa, eta horregatik jarraituko dugu borrokan, jarraituko dugu gure proiektua eskaintzen Errioxako familiei, euskara delako gure bizia, euskara delako gure zentsua duen gauza bakarra hezkuntza mundu honetan, eta jarraituko dugu aurrera. Dakigunez zaila da gaur egun itunpeko ikastetxetan ateak irekitzea egunero, arazo ekonomikoak, baliabideak ez dira errezak lortzeko, eta erronka da mantentzea gure proiektua bizirik. Gaur egun indartsu sentitzen gara, gure proiektua inoiz baino sendoagoa da, eta hori da erronka bat. Aurrera egitea, mantentzea gure ikastola funtzionatzen, eta harremanetan jarraituko dugu erakunde guztietin hori horrela izateko.
Bestetik Oionen bereziki bizitzen ari gara garai berezi bat. Migrazioa porzentain handi batean Oiondik pasatzen da. Betidanik gure ateak irekiak egon dira ikasle guztiontzat, eta hori da jarraituko duguna egiten, gure ateak irekita daude guztiontzat, baina ez da erreza, kanpotikan etortzen diren ikaslei harrera eta arreta, merezi duten arreta ematea baliabiderik gabe. Euskaraz ez dakite, erderaz ez dakite, eta gaur egun eskatzen duguna da baliabide gehiago, ikasle hauekin lan egiteko, ikasle hauei laguntzeko eta hauei ere euskaraz ikasteko aukera emateko. Bestetik esan ere, Oionen mugan dagoela, hortikan aurtengo ara euskaraz leloa, muga ezin, Olarizun ekainean ospatuko duguna. Mugan bizia aberasgarria da batetik, eta zailtasunak ematen edo eskaintzen dizu bestetik, ez? Daukagu Errioxa eta Nafarroa inguruan, eta hortikan jasotzen ditugu ikasle asko. Ikasle horiek garraietu behar ditugu, jantokiko zerbitzu eskaini behar zaie, eta beste hainbat zerbitzu gure ikastola etortzeko. Horrek suposatzen duen koste ekonomikoa altua da, eta gure kooperatibistei esker eta kooperatiba izateari esker jarraitzen dugu lan hori egiten eta aukera ematen familia horiei. Horregatik oso importantea da kooperatibaren zentzua mantentzea eta denok ulertzea kooperatiba dela beharrezkoa den zeozer ikastola mantentzeko.